Epa lagunok onge etorri Lastertxaplen kanalera, onge etorri World of Warships honeta eta gaurko honetan pase librean lortu dugun Exchange Horst berrogeita irua frogatzera gatoz, hemen daukazue. Hau itxasontzi premio ona da, beraz hau da izango duen kamuflajea, kainoiak eta abar. Ikusten dudan naren arabera makorazatu bat izateko eta Alemaniakoa nahiko ongi bizi irauten du, artilleria nahiko ona dela esan daiteke. Torpedoak dauzka. Nola torpedoak dauzkala. Bueno, hori gero ikusiko dugu, mea torpedo dauzkan. Ala ez, eta jorratuko dugu operazio batean ikusten duzu moduan handik ez dugu frogatu, esperientzia zero daukalako. Beraz, aurreragoa operazio batean erabiltzera. Bueno, itxasontzi aleman premio nau. Asko ez errazagoa da hori esatea ahoskatzen saiatzea baino. Hermes. Lehen partida izateko. Ea zer moduz ateratzen zaigun. Nengo dugu ja azteko bintzat. Ez dakit, akoresatu izateko netxo txikia dela. Esan daiteke, Dori edo Japoniarrek egiten zutena, ba, bueno. Zenbat eta handiagoa, asko zere hobeto. Vale, esango dugu hegazkin zu festa. Vale, nahiko azkarra da korazatu izateko. Gauza da, ezak edela itxasontzea joatu behar den kainoi sekundarioetan edo ez. Bat asmatzen badugu ezantzen moduan ni beti posik. Nahiko ondo. Hor destruktorea. Vale, torpedoak dauzka. Bueno, bentsat ez da Rusia itxasontzia bezalakoa.
torpedoekin, bueno, arazoak izan hori dituana. Torpedoak nire galetik. Mira, gaitzu harko dugu abiadura. Zaila horrela libratu genezak mundu bat. Eta ya de erasoa. Engine boost を始動。Gainera hemen alza zuzendu zendatzen dela. Okeres banago. Oh. Hemen hegazkinak zeru apur bat garbitzen laguntzeko. Hori da, sentatzen da. Beste egunean kolorarekin gertatu zitzaidan, abiadura hande izen arren, eta minutu bateko denbora sartzeko barrura, kolorado zela sartu. Belfast con la piputa.
在しています。エンジンブースト解除。Horra torpedo batzuk. Bueno, behintzat bat. Torpedoekin punteria txarra duenez ere ez naiz kexatuko. Hala, esate hasi da mugitzen. Hain saltzen da Nuremberg aurrean. Buah. エンジンブースト始動。 Hala, begutara. Hala ere, entzartez egon partida. Ah, sortziren... Bueno, hemen gaude lehia jokatuko dugu hemen. Behintzat partida bat irazteko. Eta lortu du ikatzapur bat. Hau behin desblokatzen duzu tenean joko honetan, baldin eta jolazten baduzuen oski, erabilaldituz hemen itxasontziak esperientzia hartzeko eta bat. Edo gizakien kontra jokatzeko ere bai aleatorioetan. Eta batez ere, 3. nioletik aurrera egin itzazue kanpaina. Batzuk luzeak izango dira eta astunak, baina jokatzen duzun bitartean egiten baldin basoaz, mota hauetako partidak ere baliagarriak dira. Batez ere, esan dizunean, lortu onda 1500 puntu esperientza normal, partidak irabazita, betotzen zarete ona, orokorrean irabazten direlako partida hauek eta listo.
最善を尽くそう。 Vale, vamos. Edo lorpenak lortzeko... Bueno, behiratu behar duzu ere partida hauek onartzen dituen kanpaina horietan. Esaterako suntzitu, bos itxasontzi, hemen aukera gehiago dituzu suntzitzeko botak direlako. Eta printzipioz hemen ez dizuete erdia balioko gauzatxoak. Gatzen batzu operazioak eta demagun helburua dela 30 itxasontzi edo 20 itxasontzi izatea itxasontzirik eragin behar duzu zute bat. Da operazioetan egiten baituzu 4 zute, jokoak kontatuko dizu 2 zute moduan. Esaterako sorte izan dugu. Batzutan ez da lortzen, Baina bintzak praktika hartzeko eta bar, hasierako itxasontziekin ez da bai gaizki. Gura apur bat. Aler ikusiko dugu bataia nola jarraitzen duen. Eta lehenengo partida gazteagatik ematen zuten ez 150 diru gehiago, izan daiteke aukera bat hemen jokatzea, nagian Itxakin kontan jokatal duzu sekulako partida eta partida galdu, eta hemen behintzat lortzen dituzu partida horiek irabaztea. Torpedoak emango dio. Agian bai justo biratzen dagoelako. Eta bestea ez. Zero. Zero esango nuke Rusiarra dela. Kontuan izan da Bigarren Mundu Gerran oinarritutako jokoa dela. Itxasontziak eta bat. Hor gaina bizit, a ver. Torpedoak ematen baliote esango nuke itxasontzi hori ondora doala, hori da. Hau da, faltako litzateken azkenengoa. Nuremberg, baina oso bizitza gutxi faltatzen zaio. Bale, hau gurortu duguna da eta torpedoak ditu. Horendik ere arraroa egiten zaitako erasatuak torpedoekin. Vale, hemen partida honekin irasita dago. Terengo zen emaitzak ikustera.
Diru aldetik asko ere ez duzu irasiko, kasu honetan 77.648, 1.148 esperientzia, bonifikazioakin eta parte, eta 140 esperientzia libre. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.